Erronka baten aurrean gaude. Handia. Konplexua. Tentagarria izango da gelditzea. Beldurra sentitzea. Baina aurrera egingo dugu. Pausoz pauso. Elkarren konfiantzarekin. Izan ere, oreka ez da bakarrik mantentzen. Oreka elkarrekin eraikitzen da. Ez da erronka erraza, ez. Ez baitago bide zuzenik. Ez da erantzun bakarrik ere. Baina erronka honek badu zerbait argi uzten duena. Ez dugu bakarka gaindituko. Elkarlanean baizik. Elkarri eskutik helduta. Erronka partekatua denean, esfortzua biderkatu egiten da. Eta elkarlanak ezinezkoa zirudiena posible bihurtzen du. Bidean, oztopoak aurkituko ditugu. Oreka galduko dugu. Eta bai, batzuetan, erori egingo gara. Baina erortzea ez da amaiera. Erortzea bidean ikasteko modu bat ere bada. Hau izango da gure apustua. Batzuetan, gora egiteko indarra. Besteetan, behera erortzeko ausardia. Hau da gure bidea. Elkarren indarrarekin. Elkarren konfiantzarekin. Bakoitzak bere lekutik. Gora egingo dugu berriz. Lehen pausua, beti bezala, amets txiki batekin hasten da. Ideia batekin. Galdera batekin. Eta ausardia pixka batekin. Helburua
argi daukagu. Eta lehen urratzekin hasita gaude. Bidea ez dago marraztuta. Bidea egiten joango gara. Bakoitzak bere lekutik. Bakoitzak bere indarrarekin. Bakoitzak bere ekarpenarekin. Pixkanaka. Harri bat bestearen gainean jarriz. Zubia eraikitzen den bezala. Bakarrik ezin. Batera. Bai. Elkarlanean. Gauza handiak posible egiten direlako. Elkarlana da erritmoa partekatzea, pisua banatzea. Indarra elkarri ematea. Bide lagunari erortzen ez ustea. Eta itsu-itsuan ondokoarengan konfiantza izatea. Batak utz egiten badu, besteak eusten dio. Eta horrela jarraituko dugu. Oreka bilatzen egunero. Mugitzen. Aurrera. Batera. Izan ere, barruan zerbait piztu zaigu. Zalantza asko. Baina itxaropena gehiago. Ez dakigu noraino iritsiko garen. Ez dakigu nola egingo dugun. Baina bai elkarrekin egingo dugula. Elkarren eskutik joan beharko dugula. Esfortzu askorekin. Elkarlanarekin
eta besteenganako konfiantzarekin erronkari aurrez aurre begiratuta. Hau ez da amaiera. Hau hasiera da. Arratiako etorkizuna gure esku dago.